Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan elkarrizketa bakarra izango dugu. Lara Izagirre, zuzendaria izango dugu Federico García Lorcaren Yerma obraren berrinterpretazioarekin egiten ari diren filmaren inguruan hitz egiteko. Horren aurretik has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1813an, bidasoa gurutzatuta erretiratu zen Napoleonen armada. Donostia hartu zuen Emanuel Rey generalak 2600 soldadurekin. Inguruko herrietan borrokaldiak izan ziren hurrengo egunetan, hala nola Hernanin. Espainiarren aliatuak ziren armada ingelesak eta portugaldarrak hiria setiatu zuten berehala. Uztailaren 3an, armada britaniarreko ontziek Donostiako portua blokeatu zuten eta Pasaian 300 gizon lehorreratu zituzten, 26 kanoi eta 8 morterorekin. Uztailaren 14an hasi ziren bonbardaketak, abuztuaren 31ako sarraskiarekin amaituko ziren. Behin hirira sartuta, 1600 donostiar hil eta adin guztietako emakumeak bortxatu zituzten Espainiarren aliatuek. 1978ko egun berean, abian zen Guardia Zibilaren autotik salto egin eta ihes egin zuten Jokin Gorostidi eta Xabier Larena eta kideek. Autoa martxan zegoela, beren burua bota eta korrika ihes egin zuten. 79ko martxoan berriz atxilotuko zituzten, etaren jardueretan parte hartzea egotzita. 70ko abenduan auzipetu zituzten Burgoseko prozesuan, Espainiako diktaduraren aurkako borrokan aritzeagatik. 1979ko ekainaren 22an, Ondarroako udalak Iberdueroren ordainagiriak helbidearetzeari utzi zion, Lemoizko zentral nuklearraren aurka. Ondarroako udalbatzak bat egin zuen mugimendu antinuklearrak deitutako desobedientzia kanpainekin. Euskal Herriko beste hainbat udalek ere antzeko erabakiak hartu zituzten urte haietan eta haien udalerriak energia nuklearrik gabeko herri izendatu zituzten. Esate baterako, Lekeitioko udalak 79an material erradioaktiboak garraiatzen zituzten ibilgailuei herrian sartzea debekatu zien. Urte gutxira, 84an, ekologista talde batek Hernaniko Industrias Kimika Zurumea lantegiak ibaira isurtzen zuen ura jaso eta lantegiaren ur hornidurara isuri zuen. Enpresak zioen arazi gabe ibaira isurtzen zituen urak ez zirela kaltegarriak. Ekintzaileek gizakatea osatu eta lantegiak isurtzen zuen ura kubo bidez jaso eta lantegiaren barne zirkuitora bota zuten. Azkenik, 2003an, jendarmeek Jose Boberen etxaldeko atea eraitsi eta helikopteroan eraman zuten atxiloturik Montpellierreko kartzelara. Ekintzaile sindikal eta ekologistak 10 hilabeteko espetxe zigorra zuen betetzeko hainbat sabotaje ekintzagatik, izan transgeniko edo ondemakina batekin McDonald's jatetxe bat desmuntatzeagatik, baina bere borondatez kartzelan sartzeari uko egin zion. Bere aldeko kanpaina indartsu baten ostean, 5 astera aske utzi zutenean ondorengo adierazi zuen. Oso pozik nago ni babestera etorri zareten guztiokin egoteaz, espetxeak ez ditu nire ideiak aldatu. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Ekainaren 22an, astelena, txistulari gazteen alardearen 7. edizio ospatuko da Iruñeko udaletxean, egingo den kontzertuarekin, arratsaldeko 7:00. Teartean, liburu aurkezpena. Miguel Ángel Luque Sánchezek bere A través del cementerio eleberria aurkeztuko du, Ana Pagola sortzeko espazioan, arratsaldeko 7:00. Doan izango da sarrera, edukiera bete arte. Aste azkenean, azken asteetan bezala, paseo gidatua. Sorgine izako Iruñea, Leire San Martinen eskutik, udaletxeko plazatik hasita, arratsaldeko 4:00 6:00. Ostegunean, kantu eta hitza zikloaren barnean, Erromintxelak taldearen kontzertu irekia, Arrasateko swing taldea. Oko plazan izango da arratsaldeko 8:00. Egun berean, tailerra, Stop Sole, bakardade ez desiatua frenatzen. Yamaguchiko liburutegian izango da goizeko 11:00. Aldez aurretik izena eman beharko da liburutegian bertan edo liburutegiko kontaktuen bitartez. Ostiralean, San Ferminen aurreko kontzertua, La Pamplonesa, udaletxean arratsaldeko 8:00. Azkenik, larunbatean, Zinetak zikloan Asghar Farhadiren Naderisimin una separación filma, arratsaldeko 6:00 Gazteen udaletxeko etxean. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroa estatuko liderra da gorroto delituen tasetan, 100 salaketa baino gehiagorekin.
Lehenengo puntuan, zifra hori 100.000 biztanleko 15,6 arau austerekin, Melillako hiri autonomoak bakarrik gainditzen du, 21,9rekin. Bigarrenean, ikertutako gertakariak iaz 107 igo ziren, 2024ko 95ekin alderatuta. Argazki nagusian, suhiltzaile batek suteak kaltetutako eremua hozten ari da. Honen titularrean, suteak maineru alerta egoeran jarri du. Sute batek bi etxeren patio erre, hainbat auto suntsitu eta autobidea itxi du. Tartean, horiz, Boteri Judizialaren Kontseilu Nagusia peinado epailearen aurkako diziplina neurriak aztertzen ari da. Eskuineko berrietan, ikasleen 96%ak dagoeneko erabiltzen dute adimen artifiziala ikasteko. Ondoren, Inigo Santazilia, motoziklari baten irribarrea aldekar batean. Azpian, Etxarri Aranazko Granada bateko tragediaren 50. urte hurrena. Jarraian, Espainiak irabazi handia lortu du eta Merino da orain selekzioarekin partidu gehien duen Nafarra. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroan dauden langile veteranoak gaixotasun baimen luzeenak dituztenak dira. Nafarroaren erronkak urte eta erditik gorakoek kontrolik gabe jarraitzen dute. Irudi nagusian, Lamin Jamalek sartu zuen Espainiaren lehen gola munduko txapelketa honetan. Honen titularrean, Espainia berreztea, taldeak bere forma berreskuratu zuen Saudi Arabia garaitzeko. Eskuineko berrietan, 5 autok su hartu dute Maineru herrian, A12 autobidea itxiz. Ondoren, 1.200 korrikalarik baino gehiago hartu zuten parte San Fermin erdi maratoian. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Irati Jimenez Nafarroako Parlamentuko Ikerketa Batzordeko presidenteak dio. Eskuina arreta Madrildik Nafarroara ekartzen saiatu da. Koldo kasuaren harira, Nafarroan obra publikoetako kontratuen inguruko 9 hilabeteko ikerketaren ondoren, batzordeko presidente Irati Jimenezek ustelkeria baztertzen duen, baina kudeak eta akatsak aurkitzen dituen txosten bat aztertu du. Argazki nagusian, Senperenak eta Ituñok Laminak berritzen dute, Lourdes Iriondoren aurrentzako klasikoa. Mikel Laboa katedrak bultzatuta, Joserra Senperena musikariak Laminak Lourdes Iriondok 1978an abestutako ipuina pop abesti batean moldatu du. Tartean, batetik, ekialde hurbilean, Ameriketako Estatu Batuek Israelgo armadarekin batzeko legea eztabaidatzen du. Bestetik, Britania Handia. Starmer ari batetik zintzilik dago barne eta kanpoko presioagatik. Goiko eskuineko berrian, erreportajea, Asier Robles. Aireportuak handitzearen zauri ekosozialak. Eskuineko berrietan, obituarioa, Iñaki Dorronsoro. Herrialdea bere enpresa kolektibo eta ezinbesteko bihurtu zuen bertako nazionalista bat. Azpian, lantegia but, 3D inprimaketa eta artisautza xisteraren etorkizuna bermatzeko. Ondoan, Zetakek kilometro zero jarriko du martxan Gasteizen, bere proiektu berria. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Itxaso 6000, txupinazoa botatzea ohore bat da eta oso eskartuta gaude. Nafarroako larrialdietako zuzendari ordetzak botako du Sanferminetako txupinazoa. Iruñerrian 24 orduko arreta, ambulantzia medikalizatuak eta larrialdi sare zabala kudeatzen dituzte, bai jaietan, bai urte osoan zehar. Itxaso 6000 larrialdietako medikuarekin egon dira. Eskuineko berrian, Goian, teknologia neutrala alda? Teknologiak ez dira neutroak, diseinuek, materialek eta azpiegiturek eragina dute haien erabileran eta gizartean. Gai honi heldu dio Martintxo Etxaurik, adimen artifizialaren adibidea ere mahai gainean jarriz. Kaixo eta ongi etorri gurera, Lara, zer moduz? Oso ondo. Plazer bat zuen izatea, aipatu dizut dagoeneko, baina berriro esango dizut, zorionak filmaketaren amaieragatik. Badakit bukatu berri dituzuela filmaketak, nola izan dira azkeneko aste hauek, grabaketa aste hauek?
ederrak, intentsoak ere bai, Bilbon hasi ginen grabatzen, apirila bukaeran, eta bertan izan genituen betikoak, ez? Kanpoan grabatzen genuen denean euria egiten zuen, gero etxera sartu ginenean eguzkia, eta hori, baina oro har talde bikaina, aktoren lana ere oso ondo, leku oso politetan grabatzeko aukera izan dugu, Guggenheim Museoan, Alaondegako piztinan, nik uste oso grabaketa polita egin dugula Bilbon, eta gero handik azken astea eman dugu Grezian ere gertatzen da pelikularen zati bat, eta egon gara bertako irla batean, Evia Irlan, eta pasadan astean bueltatu ginen, oso esperientzia desberdina izan da, polita ere bai, beste hizkuntza batean grabatzea, talde teknikoa bertakoa zen, Euskal Herritik 6 pertsona baino eskara bertaratu, eta beste zerbait, baina egia esan asko gozatu dugu eta oso polita izan da ere bai. Gero sartu gara pixka bat Bilbo eta Greziako jolas horretan, baina bai galdetu nahi nizu, nik, zinemaren inguruan nik oso gutxi dakit, baina beti ematen du grabaketa prozesuak iraupen handia duela, eta aipatu duzu apirila bukaeran hasi zinetela, 2 hilabete ez dira pasa, oso intensoa izan da, egunero grabaketetan ibili zarete edo nolako izaten da zati hori? Bai, jentea pentsatzen du goten garela hilabete asko eta asko, ez? Baina gure kasuan egon gara 7 aste, 5 eman ditugu, 5 eta piko Bilbon eta gero bat Grezian, eta intentsoa izaten da, beti jartzen dozulako ahalegin guztia, ahalegin ekonomikoa eta kreatiboa egun gutxi horietan, ez, dana izateko ahalik eta produktiboena. Eta beti dauka hor, tentsio pizkat, ez, edo, egun horietan grabatuko dozuna izango da zure lehen gaia, gero pelikula egiteko, ez? Orduan, grabaketak beti dira bereziak, baina egia da denboraren gu hasi ginen gidoia idazten 2022an. Orduan, grabaketa oso denbora gitzi da prozes guztitik, ez? Eta orain muntaketa lanetan eta postprodukzioan geratzen zaizkigu beste hilabete asko, ez? Orduan, grabaketak dauka fama handiena, ez? Eta oso garrantzitsua da, baina prozesua beti da askoz luzeagoa. Nola sentitzen zera, orain grabaketak bukatu dituzula, gainera, ez soilik grabaketak, aipatu duzu, zatoz lanetik 2022tik, horrelako proiektu bat sentitzen duzunean, grabaketak amaitu dira, beste pauso bat bukatu da. Nola sentitzen zera, aurrera pauso hauek ematean? Grabaketa amaitzea bai da garrantzitsua, orain, ez dagoelako atzera bueltarik, ez? Eta badakizulako amaituko dugula, ez? Orduan oso pozgarria da, gainera amaitu izana horrelako sentsazio positibo batekin, ez? Sentitu izana taldea oso inplikatua, aktoreak ere bai, ez? Hori oso ona da, eta orain, azten da beste antzietate fase bat edo orain muntaketarekin hasi gara, eta astetxo hauek izango dira pizkat, gaude pizkat urduri, lortu arte pelikulak hartzea forma berriro, ez? Benetan da, zerotik hastea berriro, eta puzzle hau egitea, ez? Pelikularen puzzlea, eta hori, eta lehenengo asteetan oraindik ez duzu ikusten, ez? Ze forma izango duen pelikulak, ez ezer, eta, badira aste pizkat zaila, baina nik uste ja, datorren hilabetean aurkituko dugula pizkat pelikularen itxura, eta ongo garela lasaiagoa, ez? Baina orain da Kobasuloko lana, hemen ondoan daukate edizioko ordenagailua, eta laster etorriko da Ibai Elorza, bera izango da nirekin muntaketa lanetan arituko dena, eta hemen egongo gara, behar dugun denbora guztia pelikula aurkitu arte edo sortu arte. Federico García Lorcaren Germatik ateratako filma da, edo berri interpretazio bat, obra klasiko honetatik,
Nola sortu zitzaizuen, nola bururatu zen ideia obra hau hartu eta moldatu eta zinemara eramateko ideia hau? Lehenengo pausu hori eman zuen Maria Goirizelaia antzerkigileak. Mariak egin zuen Yermaren egokitzapen bat antzerkirako. Eta oso arrakastatsua izan zen, eta publikoak izan zuen oso erantzun positiboa, eta jende asko hurbiltzen zitzaion, esatera base garrantzitsua zen istorio hau gaur egunera ekartzea eta hori dena. Eta orduan berak pentsatu zuen polita izango litzatekela film bat egitea, eta orduan Maria Goirizelaia hurbildu zitzaidan guzti hau kontatzen, nik ikusia nuen antzeslana, eta esan nion, saiatuko gara, ez? Saiatuko gara hau pelikula bihurtzen, eta berarekin idatzi dut gidoia, eta pizkat urrundu egin gara bere antzeslanetik, Lorcaren antzeslanetik ere bai, eta sortu dugu beste proiektu bat, Yermaren mundu horren barruan, baina gurea dena, ez? Eta oso sinematografikoa, eta beste kutsu bat ematen diona, eta pozik gaude, beste proposamen bat izango da, eta iruditzen zitzaigun garrantzitsua, gaur egun ere, Yerma hori, ez? Zer den azaltzea, ez? Ama izan nahi duen emakume bat, eta lortuko ez duena, ez? Baina gaur egun, Bilbon, eta euskaraz, ez? Zergatik da garrantzitsua Yerma, obra, gaur egunera ekartzea, egin dezakezu adibidez, zure historio propio bat, ez? Baina erabaki dezue, obra honetatik ekartzea. Zergatik erabaki hori, ze garrantzi du obrak? Zalantzak izan genituen, momentu batzuetan esaten genuen, agian aldatu behar diogu izenburua, beste leku batetik heldu istorioari, baina gero ere bai nahi genuen Lorcak sortu zuen Yerma hori, ez, duela ia 100 urteko Yerma hartan emakumeak ez zuen ama izatea lortzen, ez, eta hori oso tragikoa zen, ez, bere etorkizuna zegoen erabat lotuta amatasun horri, ez. Eta horregatik nahi genuen guk Yerma izaten jarraitu, horregatik mantendu dugu izenburua, nahi dugulako esan gaur egun Yerma bazara ere izango duzula etorkizuna, ez? Edo ama ez izateak gaur egun beste esan nahi bat duela, ez? Edo behintzat nahi izan dugu hori pizkat erakutsi, eta behintzat beste esan nahitxo bat sortu, ez? Esan nahi asko daude eta modu asko Yerma hori ulertzeko, baina iruditzen zitzaigun 100 urte geroago garrantzitsua zela oraindik ere mahai gainean jartzea antzutasunaren gaia, eta orain horrek esan nahi duen guztia, ez? Eta nik uste polita dela mantentzea lotura hori eta egitea bidaia hori, ez? Egia 100 urteko bidaia, ez? Espainiako beste leku batetik Euskal Herrira, eta mantentzea lotura hori egiteko irakurketa bat ez bakarrik gure pelikularena, baina baizik eta kontestu orokorrago batena. Zuk esaten duzun bezala, Lara, zuek egin duzuen Yerma ez da soilik moldaketa bat, urrundu egin zerate, bertatik, aldi beran izena mantentzen da, gauza batzuk ere mantenduko dira. Zer mantendu da obra originaletik edo Mariaren moldaketatik, eta ze aldaketa egin dituzue? Obra originaletik nik uste mantentzen dela desira hori, ez? Desira hori eraldatuta gaur egunera, ez? Baina ama izateko desira hori mantentzen da, eta horrek mugitzen du protagonista Lorcaren Yerman, eta baita ere gure Yerman ere, ez? Gero mantendu da ere bai pertsonai kopurua, ez, familia, hor badago ekarri ditugu gutxi gora bera, ez, pizkat eraldatuta, baina Yerma ezagutzen duena jakingo du Jon dela Juan, ez, edo Dani dela Victor, badaude gauza batzuk egin dezakezuna joku hori pertsonaien artean, ez, eta esan hau nor zen Lorcaren Yerma horretan, ez, eta hori, eta beste guztian guztiz aldendu gara, ez?
azkenean gaur egungo egoera hiri batean ama izateko borondatea duen bikote batengan oso desberdina da, ez? Duela urte, adibidez ziren fertilitate klinikak existitzen, ez? Eta gu hori ere aurkeztu dugu pelikulan, bikoteak egiten duen bidaia, klinika hauetatik zehar, ez? Eta horrek ere beste ikuspuntu bat eta beste galdera batzuk sortzen ditu, ez? Gaur egungo gizartearen inguruan, ama izatearen inguruan, gauza asko daudenak oso lotuta gaur egungo egoerarekin. Okerrez banago, Gidoia Mariarekin idatzi duzu. Zer moduzkoa izan da elkarlan hori prozesu guztia? Oso ederra, oso polita, luzea ere bai, azkenan pizkan luzatu zaigu prozesua, baina pozik gaude. Eta niretzat opari bat izan da, orain arte nire aurreko bi pelikuletako gidoiak bakarrik idatzi ditut, eta oraingo honetan deskubritzea beste pertsona batekin idaztea zer den, ez? Askoz ere lasaiagoa da niretzat, feedbacka daukazu zuzenean, ez? Egiten duzu ideia bat, eta bakarrik zaudenean, agian idazten duzu ideia guztia, sekuentzia osoa, eta beste pertsona bat ondoan duzunean, agian ez bazaio ideia gustatzen, azten zara ja urrengo ideia bat pentsatzen, ez? Eta niretzat askoz ere prozesu lasaiagoa eta politagoa izan da. Izan dudalako pertsona bat ondoan, ez? Oso bakartia izaten da bakarrik gidoiak idaztea. Eta nik uste elkarbanatzea, ez? Hori, emozio hori, ez? Aurkitzen duzuna sekuentzia bat badakizuna ederra izango dela, ez? Eta sentitzen duzunan elkarbanatutako emozio hori, ez? Eta kontrakoa, ez? Galduta zaudenean biak zaudete galduta, orduan, ez da hain larria, ez? Zerteki dago bat, dagoena umore pizkate hobearekin eta animatzen duena bestea. Zama ere partekatua dela, imaginatzen dut. Hori da, bai. Gure kasuan ere, biok izan ditugu lan desberdinak prozesu honetan zehar, ez? Eta orduan, hilabete batzuetan nengoen ni gehiago idazten, gero Mariak hartzen zuen nik idatzitakoa, eta orduan mantendu da proiektua bizirik, eta lortu dugu oso modu polit bat lan egiteko, gure estilora, ez? Eta nik uste badaukala, ez? Mariaren magia hori, Mariak oso ondo idazten ditu dialogoak, eta badauka energia bat, uste dut pelikulara heldu dena, eta ere badauka nire ikuspuntua, ez? Filmeko protagonista Mara izeneko emakume bat da, 36 urtekoa. Gaur egungo gizartean Marak zer ordezkatzen du, edo zerren ordezkari da? Mara da, zorionez eta zoritzarrez ordezkatzen ditu emakume asko, ez? Ni naiz Mara baino pizkan nagusiagoa, eta Marak bizi duen hori, ez? Ama izan nahi duela, bizitzako beste gauza bete ostean, ez? Lanpostu finkoa dauka, bikotekidea, ez? Eta ama izateko momentua heltzen zaio berandu, ez? Edo berak uste du beste gauza guztiak egin behar dituela lehenago, metz horri jarraitu baino lehen, ez? Eta hori da oso elkarrizketa, nik uste nire garaiko eta nire belaunaldiko emakumeen arteko elkarrizketa garrantzitsuenetakoa da momentu honetan, ez? Zer egin ia 40 urtetara hurbiltzen zabiltzan momentu horretan, eta azten zarenean pentsatzen ama izan nahi duzula, ez? Orduan Marak ordezkatzen du gogoeta hori eta desio hori, ez? Eta berak egiten duen bidaia, gaur egun emakume askok egiten dutena, saiakera horietan, ez? Eta da gai bat, maila intimoan eta familia artean, lagun artean komentatzen dena, eta baina oraindik esfera publikoan ez da elkarrizketa orokor bat, ez? Ez gaude, ez dakigu benetan zer gertatzen zaion horrela da bilen bikote bati, ez? Amatasunaren bila eta lortzen ez dutenean,
ze pisu emozional, ze karga dakartzan, ekonomikoki, pertsonalki, eta pelikulak nahi du sortu elkarrizketa bat gaiaren inguruan, ez? Ez da dila oraindik ere tabua izan, ez? Amatasunaz ari gara, 2026 urtean, eta harritu egin gara, ez? Oraindik ere badaudelako gauza batzuk ez direnak kontatzen, ez direna partekatzen eta ezagutzen ez ditugunak, ez? Orduan, pelikulak nahi du jarri gai hau mailaren gainean eta ea jentea hasten den behintzat esperientziak partekatzen, ez? Justo, gai honi buruz hitz egin nahi nuen. Amatasunaren inguruan oraindik presio sozial handia dagoela sentitzen duzu? Bai, bueno, emakumeon bizitzan bada naiz eta erabaki, ama izan nahi ez duzula, edo ama izango zarela, edo ama gaztea izango zarela, edo nagusitan izan nahi duzula ama nagusiago, ez? Beti egongo da presio bat eta beti egongo da iritzi bat zure erabakiaren inguruan, ez? Bada gauza bat oraindik emakumea izanik uste dute gure bizitzaren parte batean beti egongo dela galdera hori, zuzenean egingo digutena, ez? Ama izan nahi duzu, bai ez, eta beti egongo zara behartuta erantzun bat ematera, ez? Bada gauza bat betetzen duena gure bizitzako zati bat nahi edo nahi ez. Orduan, bada presio bat, eta bada ere bai, gizarte honetan bizitzeak dakartza erabaki batzuk hartzea amatasunean pentsatzen hasi baino lehen, ez? Eta orduan zaila izaten da beste eredu batzuk, amatasunaren inguruko beste eredu batzuk sortzea, eta hori nik uste gogoeta handia egin behar dugula ez individualki, baizik eta kolektiboki jakiteko zer egingo dugun honekin, ez? Ea zerbait aldatu dezakegun, ea hau den bide ona gizarte bezala, ez? Zergatik ama izan nahi duten 20 urte inguruko emakumeek ez dueten planteatzen ama izatea, eta emakume berberek 40 urterekin hasten diren saiatzen eta ez duten lortzen, ez? Hor badago zerbait eredu gisa ez gabiltzana hain ondo egiten, zen hartu dugu naturaren kontrako prozesu bat eta medikalizazio prozesu bat, ez? Izango balitz bezala bide bakarra, ez? Eta orduan nik uste gogoeta bat egin behar dela jakiteko zergatik abiltzan erabakitzen hain berandu ama izatea eta agian gauza batzuk aldatu beharko lirateke eta emakume batzuen prozesua eta bikote batzuen prozesua amatasuna lortzeko desberdina izango litzateke, ez? Orduan, nik uste badagoela zer pentsatu eta zer zalantzan jarri. Elkarrizketaren hasieran Lara aipatu duzu, zuen filmak baduela Yerma obra originalak duenaren bukaera ezberdin bat. Beraz, obra klasikoa ezagutzen duenak ez du jakingo zein izango den zuen lanaren bukaera. Zergatik sentitu zenuten behar hori markatzeko bukaera ezberdin bat? Bukaera hori guretzat oso garrantzitsua zen guk pelikula idazteko elkarrizketatu genituen egoera hau bizi izan duten emakume asko, ez? Ama izan nahi izan dutenak, baina lortu ez dutenak. Orduen ikusi genituen emakume ausartak bizitzari aurre egin diotenak, zauri honekin, ez? Bada bizitzako esperientzia oso garrantzitsu bat, ez? Eta bidaia oso gogorra izaten da, ez? Eta urteak irauten duen bidaia, eta azkenean erabakitzen badute ez direla berriro saiatuko, edo mets hori edo desio hori, ez? Ama izateko desio alde batera utziko dutela. Bueno, bada gauza bat beraien bizitzan oso garrantzitsua dena, ez? Baina ez genuen ikusten ikuspegi negatibo bat, ikusten genituen bizitako horri balioa ematen
eta beraien bizitzan integratzen bizi izandakoa, baina aurrera egiten, ez? Bakoitza bere lekutik eta modu oso desberdinetan. Eta horregatik erabaki genuen beraien omenez, eta ere bai ez, emakumeon azken urteetako garapenari esker eta feminismoari esker gaude beste leku batzuetan, ez? Eta izatea izan daiteke gauza bat egiten duguna, edo ez duguna egiten, edo nahi duguna eta ez dena gertatzen, eta horrek ez digu emakume izate horretan baldintzatuko, ez? Eta pertsona bezala ere, izango ditugu aukerak osotasunean aurrera egiteko eta esperientzia horri balioa emanez eta bere lekua emanez eta transformatuta, baina bizitzari aurre egiteko, ez? Eta horregatik nahi genuen gure protagonistak Marak ere naiz eta pelikulan ikusiko dugun leku ilunetara doala, ez? Eta okerreko bidea hartzen duela, bukaeran eman nahi genion arnasgune hori, ez? Berriro hasteko bizitakoarekin, eta hori da elkarrizketatu ditugun emakumeen omenez, eta uste dugulako badela gaurko emakume on ezaugarri bat, eta hori ere jarri nahi genuelako zineman eta pantailan, eta sortu eredu berriak eta iruditeri berriak emakume ama ez diren emakume horien inguruan, ez? Oraindik ere zineman eta telesaietan ikusten ditugun emakumeak badaude hori, ez? Agian soratu egiten dira ama ez direlako, edo daukate beti umore txarra, ez? Edo frustrazio handi batekin biziko dira, ez? Guretzat hori ezen egin nahi genuena, ez da ikusi duguna, ez da ezagutu ditugun emakumeen eredu, orduan horregatik erabaki genuen bukaeran beste zerbait egitea. Filma euskeraz grabatu duzue. Zerbait berezia ematen dio euskerak historia honi? Bueno, azkenean nik uste guk ez dakitzela esan, ez? Baina aukera nuen gazteleraz egiteko, edo euskaraz egiteko, eta nik uste euskarak ematen dio, gertukotasun hori euskaldunontzat, badakit oso gutxi garela eta hori, ez? Eta nik uste euskaraz bizi garenok ere horrelako egoerak bizi ditugula, eta euskarazko zinemagintzari eskatu behar diogula gai unibertsala jorratzea, eta horregatik egin genuen autua, ez? Oso ondo ulertutako autua izan da, leku guztietan, adibidez Federico García Lorcaren fundazioan oso pozik zeuden, lehenengo aldiz eramango delako euskarara zineman, Federicoren lanean oinarritutako film bat. Grezian ere koprodukzio internazionala egin dugu eta oso ondo ulertu dute euskaraz izan behar zala, eta hori ere modu positiboan ikusi dute. Orduan nik uste dut hori polita izan dela, eta ondo ulertua batez ere, prozesu hori, eta hori niretzat behintzat ikusita ze pelikula gitzi egiten ditugun euskaraz, eta emakumeak erdigunean jarrita nire apostu pertsonala, eta gure ekoiztetzekoa da emakumeak erdigunean dituzten euskarazko pelikulak egitea, ez? Eta orduan, aukera izan dut pelikula bat gehiago egiteko, eta horretan gabiltza, ez? Orduan, euskara gehiago eman digu guri, guk ez dakit euskarari zer emango diogun, baina guretzat bada modu bat zinema egiteko, eta gure pelikulak bereizteko, ez? Beste pelikula askoren. Aipatu diguzu filmaketaren zati handi bat, filmaren zati handi bat Bilbon izango dela, beste zati bat Grezian. Nondik sortu da koprodukzio internazional hori egiteko ideia, edo
Nire bigarren pelikulan, Nora pelikulan, konturatu ginen euskarazko pelikulak pizkat mugitzeko Euskal Herritik kanpo, planteatu behar zenituela sorreratik Europako pelikula bezala edo pelikula handiagoak bezala, ez? Orduan, horrela bermatzen duzu, adibidez guk badaukagu ja banatzailea, badakigu Greziako zinemetan emango dela pelikula, ez? Edo lortu dugu Europako dirulaguntza bat pelikula egiteko. Orduan, kokatzen zaitu beste leku batean, ez? Hanka bat beti Euskal Herrian, baina beste bat kasu honetan jarri dugu Europako beste herrialde batean, eta horrek ere jartzen zaitu beste zirkuito baten. Orduan, hasieratik zegoen borondate hori ekoiztetxe bezala, existitzeko, Euskal Herritik kanpo ere bai, sortzeko hemendik, baina gure egiteko modua, gure izateko modua eta gure historiak beste batzuekin elkarbanatzeko borondatea zegoen, ez? Eta gero pelikulari dagokionez, pelikulan hasieratik zegoen bidaia bat, esperientzia hauek bizi dituzten bikoteek prozesu oso luzeak izaten direnez, medikuek, psikologoek eta holkatzen diete alduten neurrian bidaia bat egitea. Eta gure bikoteak, pelikulako bikoteak, erabakitzen du bidaia hau Greziara egitea. Eta horrela, ez, zeuden biak, ez, borondate bat ekoizpenetik pelikula handiago bat egiteko, eta bestetik historiak ere zuen behar bat bidaia hori egiteko eta egin genuen konexio hori. Pixkanaka denbora juten ari zaigu, baina ezin dugu ahaztu lan honetan jende pila bat dabilela lanean, bai aktoreak, bai produkzioko lanetan dabilen jendea. Aipatu duzu Greziara joan zinetenean ere, bertako langile asko izan zen dituztela. Zer moduzkoa izan da guzti hori, hainbeste jenderekin lan egitea, kanpoko jendearekin lan egitea? Begira, Bilbon oso harro nago izan ditudan lankideekin. Aipatuko ditut batzu, ziur ahaztuko ditudala garrantzitsua diren beste asko, baina, Gaizka Brullo izan da nire argazki zuzendaria, berarekin egiten dudan hirugarren filma da, eta oso polita izan da berarekin lan egitea, Eba Balino egon da soinuan, Saloa arte zuzendari gisa, Saloak egin du oso lan ederra, eta ikusiko dena pelikulan, ez? Pelikulak badauka artearekin lotutako beste subtrama garrantzitsu bat, eta hori arteko departamentuak eraman du bere maila altuenera, eta gero Ane Pikasa eta Aitor Borobia, aktore protagonistak, izan dira pelikularen arima, gorputza eta dena, ez? Eta beraiekin joan gara Greziara, eta Grezian Neda Film ekoiztetxeak antolatu du dena, beraiek dira gurekin ekoizten dabiltzanak pelikula, eta Greziako taldea ere, imaginatu, ez? Euskal Herritik 6 pertsona joan ginen, eta bertan, beste 50 pertsona, ez genituenak ulertzen, baina oso ederra izan da, ez? Eskatzen genuen zerbait, ingelesez, eta gero greziarrez hasten ziren hor denak mugitzen, eta azkenean egiten zuten guk nahi genuena, ez? Orduan oso magikoa, gogo handia zeukaten gurekin lan egiteko, oso inplikatuta, eta eskatu digute datorren urtean ia telesail bat edo zerbait grabatu dezakegu bertan. Nahi dutelako denbora gehiago ematea gurekin lanean, orduan oso pozik, alde bietako taldeekin. Orain, hasieran aipatu duzun bezala, beste fase bat dator, musika, montajea, postprodukzio guzti hori, nola aurre ikusten duzue guztia? Uda beti beste badakigu egongo direla momentu gogorrak, galdu egingo garela, beste egun batzutan sentituko gara daukagula munduko pelikularik onena. Eta gure asmoa da, urri bukaerarako izatea lehenengo muntaketa pelikularena,
eta hortik aurrera egingo dugu musika, Paula Olas, kompositorea dago gurekin lanean, eta hasi daia musikak sortzen, eta hori ere oso lasaigarria da, ze azten garen momentu horretan ez, batzutan azten gara bere musika jartzen, eta horrek ere asko emango dio filmari. Eta gero asmoa dan behin muntaketa maituta, urte bukaerara arte egitea kolorea, soinuaren nahasketak, musikaren azken grabaketak, eta kasurik onenean amaitzea, urte bukaerarako amaitzea pelikula izango litzateke niretzat onena, ze prozesua oso luzea izan da, eta nik badaukat hori, gogoa ez albo batera usteko ez, baina bai amaitzeko eta energia beste nonbaiten jartzeko, ez? Badakit oraindik geratzen zaidala urte erdia, baina bai, nik uste ondo badoa eta ondo lan egiten badugu, asmoa dela urte bukaerarako amaitzea, eta gero beti hori, zinemaldietara bidaliko dugu, eta hor inoiz ezakizu, non aukeratuko dizuten, ez ezer, orduan hor beste fase bat hasiko da, estreinaldiarena, zinema jaialdiena, eta hori 2027an gertatzea espero dugu, eta hori kasurik onenean, eta bestela itxaron barko dugu 2028 arte, eta listo, gertatzen dana, dana izango da positiboa, eta azkenean proiektu bakoitzak ditu bere denborak, eta denbora horiek doaz batzutan gure denboren gainetik, eta izan daitezke, normalean beti dira luzeagoak. Eta, listo, onartuko dugu, eta egingo dugu egin behar dana. Mila esker, Lara, gurekin egoteagatik. Ez dakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, uste dute oso ondo kontatu dugula pelikula. Hori, oso pozik nagoela eta eskertuta batez ere hasieratik konfidantza izan duten horiengan, ez? Prozesu luzea izan da, 4 urte daramatzagu, eta hori oso babestuta sentitu gara, eta jende asko dago gogotsu, ez, pelikula ikusteko, eta hasieratik esaten ondo urtengo da, oso ondo egiten zabiltzate, eta hori, beraiei ere eskerrak eman, eta hori, gu saiatuko gara, ahalik eta pelikula onena egiten. Bikain, nik gogoekin gelditu naiz behintzat, hasi que zerbait ondo egingo da. Mila esker gurekin egoteagatik, Lara, eta hurrengora arte. Oso ondo, eskerrik asko zueri. Berdin. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur ere, beroa izango da erabateko protagonista. Goizaldean hainbat lekutan temperatura ez da 25 gradutik jetxiko, eta ondoren orduetan beroa itogarria izango da. Maximoak 35-40 gradu artean egongo dira lurraldearen zati handi batean, baita 40 gradutik gora ere zenbait txokotan, bereziki Kantauri Isurialdearen barnealdean. Zeruan hodei gutxi agertuko dira, eta arratsaldean bero hodei batzuk sortuko dira barnealdean, zaparrada bakanen bat baztertu gabe. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da, eta arratsaldean ipar-ekialdekoa kostaldean eta gauean ipar-mendebaldekoa. Bihar beroa itogarria izango da berriro. Maximoak berriz ere 35-40 gradu artekoak izango dira. Minimoak nekez jetxiko dira 20 gradutik leku askotan. Zerua hodei gutxirekin egongo da, bero hodei batzuekin, bereziki Pirineoetan. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta kostaldean eki-ipar-ekialdeko haizea arratsaldean. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.